Irakasleok, gogoratu DBH bigarren mailan gaudela, bigarren unitatean. Bideo honetan zer da ikasiko duguna? Grafiko egokiak aukeratzen. Hau da, bigarren eta hirugarren adierazleak. Landuko ditugu grafiko mota desberdinak. Iaz, landu genituen batzuk, orain, sakonduko dugu. Nekotxo. Helburua, bigarren eta hirugarren adierazleak ikastea. Hau da, testuinguru baten menpean, grafiko egoki bat aukeratzen ikastea. Edo, proposatzen dan grafiko bateri hobekuntzak egitea, eta gero jakitea justifikatzen hobekuntza horiek zergaitik egiten diren. Edo baita, grafiko motak bereiztea, eta sortzea grafiko mota hauek. Beti be, informazioarekin, helburu argi batekin, eta grafikoaren osagaia kontuan hartuta. Guazan. Hasi baino lehen grafiko mota desberdinekin. Gogoratu, iaz landutakoa, eta gogoratu baita, batzutan grafikoak erabiliko direla, eta beste batzutan taulak. Kontuz, izan ere, grafikoak beti ez dira egokiak. Batzutan, datuak oso sakabanatuta daude, eta grafikoak erabiltzea ez da proposa. Gogoratu, grafikoak beti erabiltzen ditugula, konparazioak egiteko. Orduan, datuak oso sakabanatuta badaude, ezin ditugu konparazioak egin. Edo oso datu gutxi badaukaguz, ezin dire, konparaketak egin. Edo, kontrara, datu ugari daudenean. Datu asko badaude, grafikoak normalean ez dira eraginkorrak. Eta horrez gain, datutan, aldaketa nabarmenik ez daudenean, datuak oso gantzekoak direnean, iaia ezin dira konparatu. Eta grafiko egitea, ez dauka zentzurik. Orduan, lehenengo eta behin, grafikoa egin aurretik, konprobatu, grafikoa egitea logikoa dan edo ez. Guazen grafiko mota atara. Barra diagramak eta histogramak. Lehenengo azalduko ditut barra diagramak, eta gero joango naz, histogramak azaltzera. Barra diagramen kasuan noiz erabiltzen ditugu barra diagramak? Aldagaia kualitatiboa danean, edo kuantitatibo diskretua. Hau da, letren bitartez adierazita dagoenean aldagaia, edo zenbakiz, zenbaki solteak. Zertarako erabiltzen dira barra diagramak? Barri hori, konparazioak egiteko. Kategorien araberako konparazioak egiteko. Adibideak, edo zelako barra diagramak aurkituko ditugu. Horizontalak, vertikalak, horizontala anizkoitzak, vertikala anizkoitzak, edo mitatuak. Barra diagrama horizontala zeintzuk izango dira? Kategoria asko agertzen direnean, baina modu horizontalean. Horrela. Vertikalaren kasuan, horrela agertu beharrean, agertuko dire goitik eta bera. Baina bi hauen arteko desberdintasunen zein da? Bata dela anizkoitza eta bestea ez. Anizkoitz berbak zesan nahi du, aldagai bakoitzeko bi balio desberdin ditugula. Kasu honetan bata da 2008koa eta bestea 2011koa. Bi daukaguz. Hemen kontrara ez, aldagai bakoitzeko bakarra du. Horretik hau ez da anizkoitza eta hau bai. Hau, konparazioak egiteko oso baliogarria da. Anizkoitza askotan erabiltzen da. Eta oso eraginkorra izaten da konparazioak egiteko. Eta gero daude hor beste batzuk direnak metatuak. Kasu horretan, egiko ditugu aldagai asko, eta hemen izango ditugu bi aukerak. Baiezkoa eta gero ezezkoa. Eta bien arteko geketa edo batuketa beti emango du 100. Hemen ez. Hemen bien arteko geketak ez dau 100 emoten. Kategoria bakoitzak beran portzentaia izango du. Kontrara hemen, bien artean beti emon behar dau 100. Kontuz. Metatuan noiz ez da erabiltzen? Hemen dakarren moduan? Gatzadanean irakurtza, hau da, datu asko daudenean, eta hemen kategoria bakoitzaren baitan aukera asko daudenean oso gatza izaten da hori irakurtza. Normalen kasu horietan taula erabiltzen da. Eta gero hortik ditugu histogramak. Histogramak erabiltzen dire aldagai kuantitatibo jarraituetan. Eta dirazten duena da, kasu honetan adibidez, zelan aldatzen diren alturak debatzeko ikasleen artean. Hemen aldagaia ikusten da moduan jarraia da,
ez da inoiz bukatzen, danak daude bat abestari lotuta, eta ikusten ditugu, alturak zelan doaz, maiztasunan arabera. Bigarren grafiko mota, grafiko lineala izango da. Grafiko linealak noiz erabiltzen dire, kuantitatibo diskretuetan. Eta hemen batez ere, erabiltzen da, konparazioak egiteko beti denboran zehar joerak ikusteko. Hemen kasu honetan denborak ditugu, hemen ere denbora dugu, kasu honetan hemen 3 kategori desberdin eukiko ditugu, 3 lerro desberdin eukiko ditugu, eta hemen lerro bakarra. Beti ere lehen grafiko horizontal edo vertikaletan esan duguna. Hau, lineala izango da, grafiko lineala izango da, baina lerro bakarra agertzen denez, arrunta izango da, eta kasu honetan 3 lerro agertzen dira, anizkoitza izango da. Eta beti bere anizkoitza dugunean, hemen agertu behar da, adierazita, bakoitza, zeri dagokio. Hemen adibidez, aztertzen ari gara, kalera bileraren bilakaera, Euskal Herrian, denbora honetan, eta urdin sartzen dena gaztelera da frantsesa da, urdin iluna euskera, eta la rosa edo kolore berezi hori dauena, beste hizkuntza bat. Hemen bakarra ikusten dugu. Talde edo elkartetako partaitzaren bilakaera, eta hemen talde edo elkarte bakarra ikusten dugu. Bai? Barriro, lerro bakarra, lineala, grafiko lineala. Eta lerro bat baino gehiago gartzen denean, grafiko lineal anizkoitza. Eta biak erabiltzen dire batez joerak aztertzeko. Denboran zehar, joerak aztertzeko. Hemen beste adibide bat dugu, hemen bat, 2, eta 3 desberdin izango ditugu, hemen adierazita daudenak. Eta hemen, denbora. 3. mota, adin piramideak, eta honek oso erraz identifikatzen dira. Adina beti dago erdian, sexua eskerren eta eskuman, izan ere, grafiko mota hauetan eskualde bateko biztanleria aztertzen da, beti adin eta sexuaren arabera. Kasu honetan hori biztanleria aztertzen ari gara, adin tarte eta sexuaren arabera. Eta horrela, hemen datuak. Gero, sektore diagramak, honek iaz ere landu genituen, erabiltzen dire aldagai kualitatiboak aztertzeko, eta maiztasunak edo balioak zirkulu batetan adierazten dira. Kasu honetan hemen daude aldagai desberdinak, hemen portzentaiak, eta hemen gure helburua. Baina gogoratu aldagaiak kualitatiboak izan behar direla. Bai? Gero ukiko ditugu kartogramak barriro ere adin piramidetan gertatzen den moduan oso erraz identifikatzen dire, izan ere mapa bat egiko dugu. Eta mapa horren laguntzaz, koloreak erabilitata eskualde bateko ezaugarri desberdinak adierazten ditugu. Hau kuantitatibo, zein kualitatibo entzako erabiltzen da. Eta gero, azkenengoz, piktogramak. Piktogramak izango dire, barra diagramen oso antzekoak, izan daitekez horizontalak edo izan daitekez vertikalak, baina, diferentzia da, beti dagoela irudi edo horrelako zerbait. Hau da, irudien bitartez adierazita daudela maiztasunak. Hemen, irudi horretan adierazten da, 1,10 dela, hortaz beiraren kasuan, badakigu zenbaten. Eta, sukaldeko lieren kasuan, badakigu portzentaian zenbatan. Modu bardian hemen, gari zaien bilakaren errealdi batean. Hemen adierazten da, tamaina desberdina denez, suposatzen da, tamaina zenbatetan handiagoa izan, kantitatea handiagoa dela baita. Hemen ikusten da moduan. Gero hemen ere adierazita daude kantitateak. Eta honekin, nahikoa, gogoratu hemen daukazuela, liburuko 26. jarduera, grafiko motak, eta hor laburtzen dugula, hemen adierazten dugun guztia.